Aditza delarik perpausaren ardatza, gainerako osagaiak bere ingurura biltzen dira aditzaren multzoa osatzeko. Ez daukat joateko gogorik. Joateko gogorik ez daukat. Ez daukat gogorik joateko. Banekien hori esango zenuela. Hori esango zenuela banekien. Banekien esango zenuela hori. Ikusi duzuen bezala, badira zenbait osagai aditzarekin estu loturik agertzen direnak. Arekin unitate zatiezina osatuz. Aurreko adibideetan, ez eta ba partikulek gainerako osagaiek baino lotura estuagoa daukate aditzarekin. Ez eta ba, ia beti aditzaren aurrean jarri behar dira. Hori badakit, bestea da ulertzen ez dudana. Banengo emani. Zu badaukazu liburu bat guztia ederto azaltzen duena. Badaukat bai, eta banua susmoa askatuko zenidala. Arren, badakizu itzuliko dizudala. Ez esan ergelkeriarik eta altxe ipurdia, bagoaz eta. Altxatuko naiz bai, bai baitakit zer esango diazun bestela. Bai baitakizu zer esango dizudan, ez nirekin alako nekerik arren. Dena dela, ba omen dago teknika bat, liburu hori dira batean irakurtzeko. Baote? Bai, badago bai. Baldak izun nola deitzen den? Ez, takit. Arreta eta ardura deitzen da, delako teknika hori. Nik ez dut ezer esan. Hori egia da, gaur behintzat ez duzu ezer esan. Eta? Ez dakizu zer esan, ala ez daukazu zer esan. Ez bata ez bestea, enago hitz egiteko gogoz. Ni banoa. Ez baitut depresioa jota bukatu nahi bere ondoan. Txo, depresioa eta isiltasuna ez aldira sinonimoak. Nago ez oten auzun albotik bidali nahi. Nahi duzuna esango duzu, baina nik isiltasuna ezin dut jasan. Nik ere ez. Neure burua ezin lasai dezaket alboko laguna isilik badago. Guazen man, nahiz eta gogorik ez izan, hitz egin marko luke edo bestela, etxera joan. Arrazoia daukazu, Xavier. Bere aldetik ezertxere jarri ez, eta denak geuke egitea nahi du. Doala pikutara. Hau marka, etxetik lase atera naiz gau, eta ez ditpa aserrerazi. Bai, ala jaina, orantxen eunden asteburuko plana egiteko pospozik, eta ez digu baratxalde izorratu honek. Gogoratzen alduzue, joan den asteko mendi irteera. Gogoratuko ez dut ba, ene bilaldirik makurrena izan zen eta... Arraioa, ez da bazurre jarrera hau mendekua izango? Arrano pola, mendekua da eta. Begira giozu arpegira. Ezagutzen alduzu aldarte hori. Ezagutuko ez dut ba, mendekua aldartea da eta... Kendu paretik.
Al, partikula, galdera ezaugarri gisa, galderak egiteko erabiltzen da. Eta ahal, aditza, naia adierazteko erabili ohi da. Desioa adierazteko, geroaldiko adizkiak hartzen ditu ila beti. Torreko altzarete bihar liburte dira. Ni bai, ni joango naiz. Tazu? Ni? Baina azto egin altzizun oran noan. Zakurraren putza. Orantxe oroitu naiz. Sentitzen dut mutil. Ba, lasai, ez da ezer. Eta? Baldak izuzi ordutan datorren. Ba, zortzietan ni torreko dela esan dit. Iritsiko alda. Ez zaitut oso konbentzituta ikusten. Joan den astean ez hartzen 9etan iritsi. Bai, mutil. Ordu bete-bete egon nintzaion itxaroten. Tximista batek joko aldu, petxatu nuen. Nahikoa izango te da horrekin. Hala, espero dut. Ez daukagu diru gehiago. Iritsiko alda. Ez dakit. Beldur naiz kalkulua ez ote dugun gaizki egin. Ba ote dato zuri betarrak. Etoriko aldira, bestela alferrik egingo dugu lan. Aurten ezkonduko omen dira. Ah, baina ez aldute oraindik ezkon eguna jarri. Ni kentzun dudana esaten dizut. Jatetxe bila ibili omen dira orain arte. Jakina, jatetxerik gabe ez omen dago ezkontzari. Amar bat jatetxetan galdetu omen dute eta ez errez. Ongi da. Jonek deitu dit, ba omen dakiten noiz ezkonduko diren. Arratsaldean esango digutela? Ara, gure Maitale sekretu zaleak.